Don, kikilikon, saltzatika, tortolika, de buluzon, aitona martxelon, amona martxelon. Arratsaldeon nahi baduzue. Kaixo guzti hori, eta gaurko honetan kaixo bati bat amoina zaretenei. Bai. Amoinak asko maite zaituztegu. Txirri mirrita txiribitonek, hirurak. Asko maite zaituztegu. Beraz, musu handi bana amoina guztientzat. Mua, eta mua. Zenbat maite zaituztegun amoinak. Zuek gu ere, bai, askotan idazten digaituzue. Idatzi, hortxe egiten diguzu ere bai, eta esaten diguzue zuen maitea garela. Bueno, beti ez. Batzuten esaten diguzue, gauza zatarrak esaten ditugula, puzkarrak eta kakak eta honelakoak ere aitatzen ditugula. Bai, arrazoi pixka baduzue. Eta batek baldakizu zer esan digun? Beti berandu ibiltzen garela. Batzutan berandu hasten dugula saioa. Beste batzutan berandu sartzen girela. Beste batzutan... Eta baldakizu zer egin didan zuetako batek, amuinak, ara. Erloju potolo hau bidali dit. Hemendik aurrera beti garaiz dibiltzeko. Ai, amuinak, pikara galantak egina zaude dezuek, Kaixo, mirri. Kaixo. Zer dakarkik hemen, mirri? Zer dakarkik? Arras estukan etorre gizona. Bai, nabaritzen diat, baina zer dalata? Zer du ikusten zer den? Zer da, esaidak zer den? Zer den? Transatlantiko bat, kontxo? Totolo, zer du ikusten zer den? Bai, ikusten diat erloju bat dela, baina... Erloju bat. Badakidala nork bidali dian erloju hori, mirri. Hau? Bai. Nerik norko pari didan? Bai. Ez dakit, ziur neok. Inork etzekik, inori etzi bat esan eta gaina oso gauza arraroa izan duk. Bai, hortan nirekin ados nago. Baten batek. Nik asko dakidanez, mirri, badakit ziur nork bidali dian hori. Bai? Bai. Nork bidali dit? Esango diat Don kikilikon ikusten duen amoina hoietako batek. Arranopola? Eta nola jakin duk? Oso erreza, mirri, beste amoina batek niri beste hau bidali didalako. Erlogu xistrin hori? Xistrina hau? Garbizeok, amoinek ezaute bat ere maite. To, mirri, zergatik? Ezaute maite. Irea baino txikiagoa delako? Noski. Ikusi dizkiat, hau baino... Hoi gauza eskasa. Hau baino... Hara nolako erloju bolitza dudanik. Hau baino galanta txikiagoak ere ikusi dizkinat. Mirri, eta zer du baire ordulari honek neriak ez duenik? Zer duen honek? Bai. Zer duen nire erloju honek? Kuku zoragarria. Kuku zer? Kuku zoragarri eta ederra. Tira, mirri ez dik ezurti izan... Nola? Nola izango duk honek ez dik kukuri? Eixez? Nire kukusko erlojua? Nire kukusko erloju zoragarri poletje ederliraina? Nire kukusko erloju pertxeta?
Ire kukuzko kaka, Mirri. Honek ez di kukurik eta kitxo. Ez duela honek kukurik? Ez du, ez? Ez duela honek Ez. kukurik? Entzungo duzue kukurik baote duen ala ez? Ea ba, Laurak emango dizkik. nahi duzunean. Kuku, Bat, kuku, bi, kuku, hiru, kuku. lau. Bai, benetan ondo. Zer? Mirri. Tira, ez dagoela gaizki ire kukua. Eta oraindik ere marabilea handiagoak egiten dizkik. Bai, zer egin dezake? Entzun denok. Ze ordu emango digu orain ba, Mirri? Kuku, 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 Hiru, kuku, lau. Zer dela eta ku hori? Zera, kuerda agortu zaio, ala? Terdiak ziren, Totolo, terdiak! Noski? Kaixo, txiribiton! Kaixo, Potolo! Zer moduz? Postutzen gara. Esaldi atea moinekiri erlojuri bidali. Bai? Erakutsi? Erakustak. Ara. Hori alda dena. Erakutsi ondo, aurrek ikus dezaten nolako erloju simple eta pobria bidali diade. Egia esan, txiribiton, Mirri eta niri bidali dizkidatenen ondoan... Niria batez ere, bilazin polita. Ez du zer ikusirik ire erloju horrek, Ez dik ezertarako balio, ire erloju txiki horrek. Hoixe. Zertarako balio duone. Urrezko katea, bai. Oro del que cagó el moro. Batez. Tira, txiribiton, ez da dionela izan ezpaitik ezertarako balio. Zer? Dantza egiten momentzegik. César, taco, arrapatuda!
Alaitz Natxiondo. Bai, Neskatil Pinpirina. Eta Lekeitiotik etorria. bai, Urruti aldago Lekeitio. ez, Ez da urruti? Zuek nola etorri zarete Lekeitiotik? autobusean, Autobus batean? Bonitza? Eta zertara etorri zara gure deburuzonera? beste bat kontat. Txiste bat kontatzera? Nolakoa? Jamita dena, Jaimitorena! Kontxo. Aizu, zuri nork erakusten dizkizu txisteak? ikastoletan, Kastolan erakusten dizkizu ere? Lehen esan diezu aitak erakusten dizkizula. ez, Nik hori entzun dut. Ez? Aitak ez dizkizu erakusten txisteak. ez, Eta gizon serioa da aita? Gizon serioa alda. ez, Ez? Nola da? Gizon farregarria? ez, Nolakoa da? luri apurtxu bat. Nola? Serio apurtxo bat? Ez, luri apurtxu bat, Lodia! apurtxu bat, Apurtxo bat. Eta zeretik ez du erregimena egiten ba? Erregimena egin lezake, ez? Asko jaten aldo aitatxok. bai, Bai? Noski txiribitonek bezala. ez, Ez? Hainbeste ez? Txintxua da, Dena dezuk txiste bat kontatu behar diguzu. bai. Jaimitorena. Bai. Kontatu bada. Etorten da Jaimita ikastolara eta esaten du Anterinak. Jaimito zenbat egin dugu, 7:08 arratsalderako jakin dauke behar duzu. Jaimita zenbat egin dugu, 7:08. Esan dizut arratsalderako jakin dauke behar duzula. Baina badaki, baina autobusen egin aurre zait. Etzegin ondo kontatzen aginak, Ea, zenbat pustarri alaitzentzat? Ja zenbat altxatzen dituzten, 3, 5, 8, 10, eta zuk? Zuk bat ez? Altxa baten baldizka. 10, ja, iduzu, hau bera, venga. 13 beraz! Iup! Kaixo ayer? Eso? Ondo? Bai, Ayer Uriarte. Haure txiste kontatzailea, ez? Ez? Ez duzu txiste bat kontatu behar? ez. Zein behar duzu ba? Kanta Anteron. Zer kantatu behar duzu? Anteron, Anteron? bai. Zer da Anteron? Anteron nor zango da ba. Ez dakit, zu jakin duzu? Bai. Ez zu bai, baina esaten ez baldin badiazu. nik ez- Bat horretik bajatzen da. Zer da? Bat horretik bajatzen da. Zer da? Ez dago zuen larriri ba. Bai, belarria badaukat, baina zer zan, gizon bat antero? Bai, Gizon bat zan. Eta zer zeukan, txamarrote zar bat, ez? Eta horregatik atera zioten kanta bat anteron txamarrotia, ez? Bai, baina zuek hori dena badakizue Lekeition, Lekeition oso gizon famatu zelako antero, baina bai, nien naiz Lekeitiokoa. ez. Baina ni bai, Bai, zu bai zara Lekeitiokoa. Eta merezi du Lekeitiarra izateak? bai, Bai, zer dara eta Lekeitio herri politia da? bai, Munduko politxenetako bat? bai, Ala, munduko itxusinetako bat. ez, Ez da itxusinetako bat? ez. Eta Lekeitiokoak nolakoak zarete? Onak, Onak? bai, Bai, ez dago gaiztorik Lekeition? ez, Inorrez? ez. Danak aldira txintxoak. Batu bai, Eta ikastolako andereñoak? bai, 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 dendenak? batu bai, Batzu bai, baina besteak? ez. Edaki, orduan, anteron txamarrotia. Kantatu behar diguzu. Afinatu ondo, Hasi. Anteron txamarrotia, txingarren bigotia, are txekei dauko, edauko preso tximinoia. Oso polita anteron txamarrotian kanta. Ea zenbat pustarri ematen dizkibuten. Ea zenbat ditugun 5 batetik 8, 10 pustarri. Nolako sorpresa polita daukagun. Batex, bi orain. Oi.
Eta biok batera. Ez azuen mainekin, xo gertatzen da. Xo gertatzen zaizu esan. Ez duzuen mirriekin egon nahi? Baina ez zazuen mainekin eska. Xo, baina biak batera. Iraitz eta oianen nabalon. Baina zoetik egiten zuen baina. Aia, ez zazuen mainekin. Hoi, baina. Ez aldi guzue kantatu behar. Ez diguzue kantatu behar. Antxe daude Euskal Herriko Amoña eta... Etza. Bueno, gauza bat egingo dugu. Gertatzen, telebista ikusten nahi dianak ez egiten, baina gure Oiane eta Iraitz Lamalonek egin behar zigutena zera da maina egin, hoizan bere habilidadia, ezta? Eta oso ondo egiten nahi dira, maina? Hala, matxok zer joen, bado bala, maina egiten berezu. Ea, ez zazuen maina egin, pau. Mauro nike, baina! Ea, txepa pustari! Zato na macho, zato. Vale. Zer datzen da? Maino sotorri dira? Bat, lau, sei... Itxun pixka bat eta eskatuko ditugu pusterriek gure mainoso politia ederra gontzako. Bederatzi puistarri! Ja, hainbeste mainekin eta ja, erdi mariatuta nago ni ere. Xertatzen zaigu gaur, ugolde bat, Ui, lotxatuta? Kaixo? Kaixo? Maria eta Roge? Gaur nirekin inorkeztu nahi? Zagit, ikuste hortzak garbitu ditu dala? Kaixo? Maria eta Jose. Gaur bada Amoña guztiak atxartuko direla nerekin. Aizu. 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 Errebuelta ingo dut. Aixo. Ondo gaude. Aixo. Ez duzu nerekin nahi? Ez duzu nerekin nahi? Aixai guzu gutxienez nolako izena duzun, maitia? Ez guzu esan nahi nolako izena duzun? Iragarne, ezta? Baina begiratu pixkateko gara, danak ikusteko ze horpegi politia daukazun. Ez duzu nahi? Eta gaur, zer egin nahi zenuen deburuzunen? Esan, hemen. Zer egin nahi zenuen hemen deburuzunen? Kantatu? Badakit. Iragarnek egin behar zuen mutuarena. Txiribitonek egiten duen bezala, ez da? Nik uste dut ondo xamar egin duela. Ea zenbat pustarri eman dizkioten mutuarena egiteagatik. Agian txiribitonek baina hobe egiten. Sei, bederatzi, amabi pustarri eman dizkioten. Geintzane. Kaixo? Kaixo. Ontxo. Bizat, badaukagu baten bat izketan dakiena. Zuk badakizu izketan ondo. Zenbat hizkuntza dakizkizu? 5. 5 hizkuntza dakizkizu? Ea, zeintzu dira. Euskeraz badakizu? Bai? Terderaz? Eta... Rustakit. Rumanoz? Bai.
Eta frantsesez? Bai. Eta italieraz? Bai. Eta batusieraz? Bai. Kontxosten eskatila azkara zaren, Eta polita, Eta mirri maite alduzu. Txintxu alda mirri. Bai. Noski. Eta gainera, dantzarin fina omen zara. Dantzan badakizu ondo, ezta? Bai? Nork erakusten dizu dantzan? Ama. Amak erakusten dizu. Dantzarin famatu alda bera. Bai? Hori bilida munduan zehar dantza egiten? Bai. Kontxo, nola izena du amak? Mari Angeles. Mari Angeles izena du? Mari Angeleso ba izango da. Ez? Ez Mari Angeles. Mari Angeles bakarrik. Polita da, batxo. Bai, txintxua. Eta ze dantza erakutsi dizu? Fandangoa, ezta? Bai. Fandango polita. Egin zazu bada fandango polita, Euskal Telebistako ikusle guztientzat. Hementxe. Hementxe. Hortxe. Musika. Variaziorik 6, eta beste 6, 6 eta 6, 12 noski, barka. Zenbat pusterri eman dizkiguten. Ia bigarren partean, ze gertatzen zaigun. Lotegitik jolasera omen doaz basora, eta basoan gaua heldu zaie oharkabean, eta basoan gaua heldu zaie oharkabean. Txiten artean txikiena, denetan lenda bizi galdu dena. Hiru izan eta, biritugula geratzen direnak. Hiru izan eta, biritugula geratzen direnak. Artean erdikoak puskatu duela bere mokoa. Bi izan eta txita bakarra geratzen zaigula. Bi izan eta txita bakarra geratzen zaigula. Artean haundiena, zuloan sartuta dago errena. Bat izan eta, txita guztiak galdu ditugula. Bat izan eta, txita guztiak galdu ditugula. Txita oien ama oiloa, txiten bila joan zaigula basora. Eta basoan, zer ikusiko eta zer ibizkorra. Eta basoan, zer ikusiko eta zer ibizkorra.
oien ama oioa, azeriak jandiola lepoa, eta oioa, azeriak jandiola lepoa, eta oioa, azeriak jandiola lepoa. Saltsak 34, pikak 32. Guazen lehen frogarekin. Bi marrazki ikusiko dituzue saltsa eta pika. Itxuraz biak dira berdin-berdinak, baina begiak erne jarri ezkero, nabarituko duzue badagola elkarren artean desberdintasunik. Begira ba ondo eta adierazi zeintzuk diren zuen pailazo laguntzaileri zeintzuk diren desberdintasun hoiek. Aurrera, minutu bat, denbora! Eguzkia. Marazkioa. Loreak. Zubaitzak. Tximeleta. Mendia. Minutu erdi, saltsa eta pika. Amabo segundu. Zerua. Bost, lau, hiru, bi, bat, 0. Ea Mirri eta Txiribiton, zenbat asmatu ditu talde bakoitzak? Ba, saltsak danak asmatu ditu. Beraz? Eguzkia, tximeleta, lorea, zuaitzak, mendia, panbi bat, eta eguzkia eta ez dakiz zer gehiago. Txiribiton, dikak oso gutxi nik uste, Zenbat izan dira? Bai, tximeleta, eguzkia, lorea, zer hau? Eta tximeleta? Txoria? Marrazkiloa? Zuaitza, gutxi. Beraz zenbat bakoitzak? Saltsak, badiru lau bosei zazpi zortzi. Eta pikak? 6. Beraz, 6! zortzi pustarri, saltzarentzat. Claro, abioski! Eta 6 pikarentzat. Bigarren froga. Taldeko partaide bakoitzak dagoneko musika tresnatxo bat badu. Ondoren, doinu bat entzungo duzue. Saltsak lehenik, eta zuen musika tresna horiekin lagundu egin beharko duzue. Beraz, saltsa hasi zuen doinutxo hori laguntzen. Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Bailazo aldre Oso doindute, kontxo! Beraz, nire ustez, saltsak merezi ditu 10 pustarri! Eta ea pika! Txirrita, mirrita, txiribiton, sagarra manzana, ikata karbon, mujer Andrea eta hombre gizon, xanti, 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 txiribi, txiribitero, xanti, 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 txiribi, txiribiton. Hauek ere artista handi batzuk egina daude. Beste 10 pustarri pikarentzat beraz. Eta entzun aurrak aste honetako galdera. Ikusi berriak dituzuen musika tresna hoietatik, bi tresnaren izenak nahi genituzke. Birenak bakar-bakarrik. Idatzi zuen postalak, oizko lekura Dondon Kikilikon, 625 postakutxatila Donostiera. Eta ea nortzuk irabaziko duten aste honetan Tortolika, gure diskoaren alebana. Ea Mirri eta Txiribiton.
Tomas Zurutuza. Ez dakigun ongoa. Jartzen du, nola bilatzen duen? Segi. Garikoitz Otamendi. Eta Naia eta Inge Clemente Morales. Bilbokoak. Txalo handi bat! Beraz, Tomas Zurutuza, Garikoitz Otamendi eta Naia eta Inge Clementeke jasoko duzue aurki Tortolika gure diskoaren alebana zuen etxetan. Hirugarren froga. Hirugarren frogak ez du asko esplikatu beharrik. Aulki dantza baita, eta aulki dantza denok ezagutzen dugu. 6 haurtxo direnez, 5 aulki bakarrik izango dira. Eta musika amaitu urduko, haietakon batek guztiak harrapatu beharko dute aulkia, harrapatzen zuena kanpora. Ea nortzok irteten diren gaurkoan irabazle. Aurrera! Azkenean biak saltsatarrak zirenez, saltsa izan dela froga honetan mintzat garaile. Eta gaurkoan, eta orain bai, sariak jasoko dituzue haurtxoak, gaurkoan pikari eman beharko dizkiogu lehenengo sariak 53 puxtarri irabazi dituelako. Eta guztiak hor direnez esan behar gaurko benetazko garaileak saltsatarrak izan direla 67 puxtarri jaso baitituzte. Honen bestez, aurki arte! Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Bailazo aldre besena, mirrik irtena, farreta isekarako badukemena. Zoro txikita biurri, onelako adamirri, txiribitonekin beti, puilan kalkarri. Zapiz
zuri honekin jolasten gera. Orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera. Zapi zuri honekin jolasten gera. Zerbait asmatzen badugu, berak apurtu. Inguk zuzena nahi badugu, berak okertu. Inongo grazirik ez du, guztiak lokartzen ditu. Inork nahi badu aspertu, txirriri deitu. Zapi zuri honekin jolasten gera. Orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera. Zapi zuri honekin jolasten gera. Eguzkita odeiak daude zeruko. Mirrita txiribiton munduko. Hauek ezagutu orduko, lasaitasunari uko. Herri honetako inor, ez taspertuko. Zapi zuri honekin jolasten gera. Orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera. Zapi zuri honekin jolasten gera. Enea dizkide lodi dut txiribiton. Txirriri arrazoia guk ezin emon. Naiz eta xerrez egon, bai hemen ta bai edonon. Txiribiton eta mirri, beti kampeon. Zapi zuri honekin jolasten gera. Orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera. Zapi zuri honekin jolasten gera. Jopera, zirri, negatuta neok! Bileta, oinik ez dakit tortolikan ondagoen. Eta beste gauza bat esango diat mirri, iruditzen zait berriz ere galdu egin garela. Eskaitu galdu! Nola ez garela galdu? Mirri handiari esker eskaitu galdu. Ara, mirri handia. Badaki zer egin dudan? Zer egin duk? Edurne txurik emandako galletak? Seko janditzuk berehala. Ez tontolo! Ez. Boteaz jun nauk? Banaka eta guai bide txiorra markatuta zeukauk? Mirri zorionak! Behingoatik izan duk burutazio aproposa. Iri eskerrez gaitu galduko. Guazen itzultzera eta edurne txurik esango digu nondi joan behar dugun. Guazen, mirri. Baina, hausen bai dela gauza harrigarria. Mirri, ziurralago galletak isurtzen joan aizela. Bai ez, barra bota dizkia. Barra. Baina bat ere galletarik etzeok. Etzekiat, agian txoriek jango zituzten? Txoriek? Zagutzen diat nik txoritxo bat. Etzekiat, nik bota indizkiat bintzen. Begira jok, txiribitoni. Begirazak bere potolo tripa hori? zarra. Betiko tripa handi hori? Bai. Begira nor jandituen galleta guztiak. Ez altzetorren gure atzetik, Txiribito, ikan alditu galletak. Ezetz, ea. Baina, begira. Galleta guztiak hemen zeuskak. I Potolo. telebizioko monstruo de las galletas ez. I telebistako galleta jale izango aiz. Tripa zaialena. Maske potolo. Eskubideik ez dago. Baina, beti, nari eseman. Ez ara, konturatzen noa nire erruaren gatik galduta gaudela zeharo. Beno, dena den ustezagun hori, ez da bezpeitago ermi hori. Tai, iso.
Baina... Orain atera bide bat aurkitu behar dugu, Mirri, eta zer egin genezake? Ixo! Ixo! Dena den... Zer? Dena den... Txorakietan berriz ere? Txirri, Zer? nik ezaguna diat paraje hau. Bai, nik ere, oso. Ez Baietz! Baina, nola esan ditzazkeiko nelako txorakeriak, hemen sekula esanten ez gaituk egonta, Mirri. Ni hemen askotan egonan auk. Bai, asteazkenetan. Ez! Askotan! Andereñok ikastolan, paraje hau askotan deskribatzen ziguen. Ixo, ik ez daukak Ixo. eritzirik hemen. Bai. Andereñok kontatzen zizkigun ipuinetan agertzen zen paraje hau. Itxoin. Eta okerez banago, hortik iturritxo bat zeok. Bai, zera. Bai, Eta bestean... Ixo, ez daukak hitz egiteko Ixo, aukerari. jodalo, kontxo! Iregatik geuden bezalata. Txoin, jongo, itxeriko nahi. Jongo nauk ea iturria badagoen. Baina ez... Por cierto, eta Zer? gainera, hemen, oihartzuna zeok. Tera, Mirri. Ez aldidazu esinisten. Noski ez daudala sinisten. Eintzazue proba bada eta ikusiko duzue. Isildu, ez daukak inongo eskubiderik, kontxo, ez duk ulertzen. Tripazai alena. Eta Mirri berriz ere joan zaigu, hemen hau zuekin ez dago inongo... Aspertzen hasia naiz. Kasik oihartzunaren froga hori egingo diat. Kaixo! Kontxo, bazebil, Non gaude? Bazebil, Txiribiton tripazain pusketa bat da. Txiribiton tripazai pusketa bida. Ik ez daukak. Hemen zerbait arraro zegoen, Txiribiton. Oihartzunak guztiak erantzuten dizkik, ahotsak, turutak eta baita motorrotsak ere. Ago. Txirri buru handi bat da. Mirri txoropito zeken bat da. Mirri atera dire eskutaleku horretatik bere alda, baina ze txorakeritan abil hemen ere? Ez da txorakeria. Ez da txorakeria. Galutan nagoenean oso urduri jartzen nauk. Tira. Egin nago egonean eoteko, kontxo. Mirri, orain hemen egin behar diegun bakarra da, atera bide bat baurkitu eta ez txorakeretan eta jolasetan ibili, kontxo, ez didazue ulertzen zuen, jo! Ni jungo nauk atera bide bat behiazea. Nondi Juan Tordolikara ia bilatzen dugu. Tira. Ne honek aurkituko dia bidea. Hemendik, Kapitan Trueno. Aur! Zer, bai, ere kulpagatik atxodek hemen dekauden bez... Ara, faltazena. Tira, Mirri, mesedez ez txorakeritan hasi. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Uduna zazubakean. Falta zitzaiguna. Zikin hori. Mirri, mesedez kendu txan hori ez gaude txantxetarako. Zazubakean. Azkagarri hoiek. Mirri, esan dizut kentzeko txorakeri hoiek eta kentzeko txanua eta... Uduna zazubakean. Mirri, Zer gertatzen da? mesedez kendu hau. Kentzeko esan dizut bai, hemen ez gaudela txorakeritan eta kendu gona horiek ere bai. Uduna zazubakean zikin hoiek zertzen duzue. zerra Kendu espa gainetik. Ai, ama... Barkatu, Andereño, ez nekien... Zinela, eske nire lagun bat zelakoan Ez da pentsatu ere, zuetzara nire laguna. Eta orain kendu bidetik, amonaren etxera noa. Agur. Ai, Jesus, Maria eta Jose hau lotza. Ai, Txiribiton, zer egin du nahi. Ez dute atera biderik ikusten. Zer? Zer datu zaizue? Maria eta Jose,
ze gertatuko zitzaidan ba. Txano Gorritxo pasa dela hemendik, eta nik Mirri bere ateraldi horietako bat egiten ari zelakoan, ba, gona ez diot bakendu. Gona kendu Txano Gorritxori! Bai, Favorez, Euskal Telebizatik bota inbote. bai. Tipo lizuna? Ara, hau benipein otsoa da. Ezin da ukatu. Bai? Alaxe naiz. Aizue. Zer? Atoz, gizona, jatoz, lasai. Eta Xe. Txano Gorritxu ikusi alduzue. Noski ikusi dugula, baina zuk jan nahi duzu Txano Gorritxo gaizto horrek, ez? Bai horixe. Ez dizugu utziko, datolo! Nik Ez ez. dizugu lautziko, Txano Gorritxu bera da, bere amona jan nahi duena. Txano Gorritxo kamona jan nahi duela, Bai, tira. Txano Gorritxu. Gaurko nahikoa daukat, ez dizu sinisten, meserez. Da nola ditege hori? Zatozten erikein eta ikusiko duzue. Zatozten, guazen. Joango algara. Hemen gauza arraroak gertzate dituke, oso arraroak, Guazen, ba ezpa ere otso horrek dio. Ez, gertatzen. Zatozte. Ja, Ikusi. Begira nola Txano Gorritxuek bere amona jan nahi duen. eta nola jango du? Parrillan erreta, nola jango du ba? Eta Txano Gorritxu, zergaiti daukazu kalkulagailu hain handia? Ikastolako lanak azkar egiteko. Eta zergati daukazu hain sutur gorria? Ba, Euskal Telebistako pailazoen moda jarraitzeko. Txano Gorritxu, zertarako dauzkazu kutxara eta tenedore hain handia? Zu hobeto jateko saltxa! Eskerra garaiz iritsi garen! Endo hortik! Otsoa araman zazua moina! Kontxo! Txano Gorritxu gezurra dirudi, Txano Gorritxu kamoina jan nahi, baina. Nolako desastrea. Hemen Mirri zertxo bait arraro dagola pentsatzen ari naiz, eh? Isilik egon nahi! Kontxo, amona jalea baino, txarragoak izan ditu gainetan Dama jalea. ederra! Niretzat! Eta, nik ikusi dialden da bizi. Niretzat! Mirri mesedez, Niretzat! Mirri, Neria! Keina di hemendik! Hori alda zenizinta tratatzeko era! Zenizienta? Zenicienta! Eta non duzu zure karroza? Galdu egin zait, eta bizikletan nabil. Eta zapata ere galdu egin zait. Xabata galdu ere! Mirri txirbiton, hori nola bait konpondu beharra dugu. Nik uste txiribitoren tamaina berekoa dela. Agian? Ba, ik beti eramaten duan. Honek beti errepuesto bat ematen du. Emaiok, errepuesto hori. Propasatu gabe. Ara, eta bere tamainuko izango ote da? Iba. Altxorra ikusi alduzue. Altxorra? Ez. Ez dugu pasatzen ikusi, ez? Esan didate hemen zegoela. Hau ez alda altxorraren isla. Isla? Ez, hau Txano Gorritxoren amoinaren etxea. Egun pixka bat. Egun pixka bat. Nik uste pirata bat dela hau, Hirurogeita betzi iparraldeko zea, 78 hegoaldeko eta bestekoa, zea, hemen egon behar du nahi eta nahi ez. Hementxe. Aizu. Hementxe. Aizu pirata zaude. Eta non duzu zure egurrezko hanka, zure patapaloa? Horixe. Nik baldaki ba. Begira, orain, katxarro zar honetan ibiltzen daiz. Asko zazu keladi. modernoagoa. Hori egia da. Mirri, txiribiton, hemen dana hankaz gora da bilera ikusten ari naiz. Bai. Honena, hemendik hanka egitea dugu, bestela seko erotuko gaituzte. Hoixe, hemen ere Beraz. denok erotuta zeudek. Guazen, txiribiton. Baina oraingoan ez diagu galletari botako, Ba, espa ere. Hau. Ei, Hala, ez da hilik egongo? kaixo gizon. Kaixo,
Aizu, barkatu, ikusi alduzu zu kingurun honetan hegazkin bat? Bai, jauna, bai. Ara, aurrera segi. Bai. Eta bertan dago. Eskertzen dizugu. Nire ipuinak idazteko ederra litzateke hegazkin hori. Ipuinak? Zu ipuin egilea zera, ala? Bai, jauna, ni Hans Christian Andersen naiz. Hans Christian Bai, Andersen. Eta zer zabiltza hemen? Izugarrizko siesta bota dut hemen. Izugarrizko siesta, Pikarua. Aizu, utzi zazu zure siestak eta tortolikarekiko ametsak, eta zoaz zure ipuinetako mundura. Hortxe dituzu pertsonaia guztiak desmadratuta. Por el pito de un sereno hartzen zaituzte. Por el pito de un sereno. Tira, zoaz. Agur, Hans. Agur, Christian Andersen. Guazen garaia! Tortolika, cariño! Guazen! Igo eta guazen alik eta lehen bailen Euskal Herrira. Tira, txibiton! Txibiton! Guazen gure garaietara! La Polla Recordsen garaietara! Guazen! Txapela buruan, korbatan lepoan, gizon dotore guztiek, haize ugarik askoan. Txapela buruan, korbatan lepoan, gizon dotore guztiek, haize ugarik botak, franelazko galtzak, gizon dotore guztiei, ez dut irakatsi dantzan!